Kaixo talde, zer moduz? Bueno, gogotxu, yoga saioa egingo dugu, bale? Esplikatzei zuet, 2 bideo bidaliko ditut. Yoga saioa 5 zatitan banatzen da. Lehenengo bideoan, lehenengo 3 atalak egongo dira. Beroketa, asanak edo jarrerak eta erlajazioa. Bigarren bideoan egongo dira pranayamak edo arnasketak eta meditazioa, bale? Lehenengo atalarekin goaz edo lehenengo bideoarekin, barkatu. Hasiko gea beroketarekin. Jartzen gea esterilan, ireki hankak, aldakaren zabaleran, sentitu hor, sustraituta zaudela, oinak ondo apoiatuta daudela, belaunak edukiko ditugu malguak, ez dira blokeatuak egongo, tinko, ez. Belaunak egongo dira malguak. Eta izango dira beroketa honetan 3 mugimendu. Tai chi moduko zerbait da, bai? Lehenengo mugimendua da hartu arnasa eta bota. Nire eskuak horrela daude, pran mudra edo vitalidadearen mudran jarrita daude, bai? Orduan, hartzen eta arnasa sudurretik, eta luzatu arkua sudurretik exhalatuz, dena ikusi zure arnasa nola urruntzen den, bukatzen dezunean botatzez, hartu, sudurretik bota. Hartu, bota. Hartu, bota. Sudurretik hartu, bota. Hartu, bota. Hartu, bota. Sudurretik hartu, bete bularra, birikak, bota, luzatu, arnasa, exhalatu dena, eta bukatzen dezunean jarraitu, baino gelditu gabe. Bota, bukatzen dezunean botatzez, hartu berriro. Eta mugimendua etengabekoa da. Bukatzen detenean, berriro hasten naiz hartzen. Bete ondo birikak, oso importantea. Hartzerakoan sentitu nola betetzen diren zure birikak, luzatu eta exhalatu. Hartu, bota. Hartu, bota eta luzatu besoa, azkenekoa. Hartu, sudurretik, bota, eta hartu arnasa zentruan, sudurretik, bota, sudurretik. Giratu alde batera, hartu arnasa, besoak gora, giratu beste aldera, bota arnasa, eta gelditu gabe, hartu gora besoak, beste aldera, bota. Eskuai, buelta eman, gora eskuak, buelta eman eskuak, bera eskuak, bota sudurretik. Eta ez naiz gelditzen. Hartu, eta mugimenduaren jario batean sartzen naiz. Hartu, besoak gora, bultza gravitatea, bota.
Bultza grabitatea eta sentitu ezazu zure arintasuna, besoak gora dijoazenean, bota arnasa, hartu, eta sentitu arintasuna. Besoak astinduz, txori batek bere hegaldia altxatzen duenean bezala, hegan egongo bazina, bezala, sentitu arintasun hori. Sudurretik ari naiz, hartu eta botatzen arnasa. Bizkarra zuzen dago, enborra zuzen, bakarrik belaunak tolesten dira, beheraka botatzerakoan besoak. Eta azkenekoa, baina leku berdinetik bueltatzen naiz, orain norantza aldatzen dut. Hartu arnasa, bota beste aldean orain. Giratu, hartu, giratu, bota. Giratu, hartu eta bultza grabitatea gora. Eta bota. Gora besoak eta burua ere pixka bat. Handitasuna sentituz, zure biriketan, bularrean. Eta azkenekoa. Gelditzen naiz erdian, hartu arnasa, sudurretik, eta bota. Eta beroketa honen, hirugarren mugimendua. Hankak berdin daude, jartzen naiz atzerago zuek hobeto ikusteko. Orduan, esku bat goraka begira dago, bestea beraka. Hartzen dut arnasa, kontrako norantzan bi eskuak, goiko eskua alde batera utzi erortzen, bot, eta igo beste eskua, jetxi aurretik. Aldatzen ditut eskuak, gora bestea orain, bera bestea, alde batera, eta gora. Bera, hartu, arnasa, mugimenduarekin bateratzen dugu orain, hartu besoa gora, bota besoak bera. Hartu, sudurretik beti, bota, sentitu saietxa nola irekitzen den, hartu, jetxi, hartu, bota, gora hartu, jetxi, hartu, bota, hartu, eta etengabeko mugimendua da. Sentitu nola sartzen zaren mugimenduaren jari horretan, arnasarekin batera, bota, hartu. Konfunditzen bazera eskuekin, lasai. Berdin du, gero, zu jarraitu. Arnasa gelditu gabe. Eta mugimendua gelditu gabe. Importanteena da, mugimendu horren jario horretan, bai mugimendua besoena, gorputzarena eta arnasarena, jario horretan mantentzea. Bota,
Aldez konfunditzen bazea, berriro berdina errepikatu dezula ikusten baezu berdin du. Zu jarraitu. Hartu. Bota. Hartu. Bota ikusi saietxak nola elkartu alde batean eta bestean separatzen diren. Bota. Eta noizbenka, begiak ixtera gonbidatzen bazaitu, jari horretan gustora zaudela sentitzen dezulako, itxi begiak lasai. Berdin du nik zer egiten dudan, ja badakizu mugimendua errepikatzen ari gara, besterik gabe. Beraz, itxi begiak lasai eta sartu barneratu zaitez mugimendu horretan. Begiak ixten ditugunean, gehiago sakontzen dugu egiten ari garen horretan. Pertzepzioa handitu egiten dugu eta hobeto ezagutzen gara. Sudurretik hartu, sudurretik bota. Azkenekoa. Eta bota. Gelditu erdian. Begiak itxita, posible badezu. Ikusi arnasa nola dagoen orain, hasieran nola zegoen. Eta ea diferentziarik dagoen, nola zegoen lehen eta orain. Eta nola sentitzen zara zu osotasunean. Zure gorputzaren barruan, azalaren inguruan, zure gorputzetik kanpo ea zerbait sentitzen duzun. Hori guztia zuzea, ikusi nola fluktuatzen duen, zure ingurunean, energiak, zure baitan, vibraziorik sentitzen duzun. Zuk sentitzen duzuna, sentitzen duzun moduan ikusi. Begiak itxita jarraitzen dute. Poliki-poliki, ikusi. Begiak itxita dituzula nola sentitzen zaren. Eta pixkanaka begiak zabaltzeko prestatzen zea aurrera begira zaude. Eta begiak zabalduzoaz. Oso jarraitzen dugu. Asanak banaka egiten hasi baino lehen, beroketatxo bat egingo dugu, artikulazioa berotzeko eta irekitzeko. Orduan, esterilaren aurrean jartzen gehan, eguzkiaren agurra egingo dugu, lehenengo beroketatxo bat, bai? Hartzen dugu arnasa, gora besoak, tolestu belaunak eta bagoaz lurrera. Kopeta barrura, eta hor luzatu pixka bat, aldezun arte. Hartu arnasa hor. Sudurretik. Poliki-poliki, behatzak alboetan jarri, gora burua bakarrik, enborra ez, burua. Hartu arnasa, eta eskuak bera, bota arnasa. Naiz eta tolestuta egon ezin badezute guztiz estiratu, baina eskuak lurrean, oso importantea. Eskuak lurrean, horrek laguntzen zaitu atzeko aldea luzatzen. Hartu arnasa, bota, eta egingo dugu mugimendu hau segidan. Eskuak alboetan, behatzatxoak apoiatu, hartu arnasa. Bota, bera eskuak eta buruak. Hartu arnasa, eskuak alboetan, bota, hartu, bota. Hartu,
eta bota, azkena zen hau, eta oraingoan atzera eskubia, apoiatu belauna eta enpeinea, bultza enpeinea lurraren kontra, hartu hemen arnasa, kontuz belauna ez dadila aurrerago joan, oinaren gainean edo atzerago. Hartu eta bota arnasa, aldaka hasieran goian zegoen, eta arnasa hartzen zoazen einean, utzi erortzen pelbisa lurrerantz. Hartu suduretik, bota, eta poliki-poliki eskuak jarri belaunean, kontuz sorbalda, tente bultza eskuekin, belaunaren gana, eta horrek lagunduko zaitu enborra tentetzen, hartu arnasa, eta bota, hartu, eta bota, eskuak lurrera, eta atzeranka, pedaleo batzuk, lau pedaleo inhalatuz, 1, 2, 3, 4, hartu arnasa orain bota, 4 denboretan, 1, 2, botatzen naizea, bota, 4, hartu sudurretik, 1, 2, 3, 4, jarraitu, 1, 2, 3, 4, eta aurrera beste hanka, oraingoan eskubia, hartu hor arnasa, pelbisa goian dago, eta arnasa hartzen, pixkanaka eta botatzen ustezoaz erortzen. Vigilatu belauna, dagola oinaren gainean, eta ez aurrerago. Hemen ez. Horrez, hemen. Hartu, bota, eta eskuak, gora, bultza eskuak belaunera, hartu arnasa hor, bota, jarraitu hor zuek, barkatu bateria bukatzen nahi zait ordenagailukoa, jarraitu arnasatzen, sudurretik hartu, eta sudurretik bota, sudurretik hartu, eta sudurretik bota, eta poliki-poliki atzeko hanka, aurrera, eta belaunak tolestuta, kopeta belaunetara, eta berriro. Hartu, leheno bezala, eta bota. Eskuak lurrean, orain igo eskuak behatzak apoiatu bakarrik, kopeta gora, hartu arnasa, bota. Hartu, bota, hartu, bota, azkena hartu, eta bota. Poliki-poliki, borobilean, gora, hartu arnasa, bota, hartu, eta bota, eta guztiaren agurra segidan egingo dugu, joango naiz ni esaten. Lehenengo ondo sustraitu oinak, apoiatu, oinak, sentitu oineko beko alde guztia lurrean apoiatuta dagoela, eskuak alboetan, bizkarra zuzen, atera beldurrik gabe bularra, eta bagoaz. Eskuak bularrera, gora,
separatu pixka bat bakarrik, ez gehiegi, eta utzi erortzen besoak atzeraka, tripan indarra eusteko, eta erditik, bularraren erditik eskuak pasa, burua barrura, burua gora bakarrik burua, eta hartu arnasa, bota burua barrura, hanka ezkerra atzera. Eskuak bularrera, gora pegatuta, ireki pixka bat, atzera utzi besoak, eta berriro eskuak. Bera, lurrean, aurreko hanka, atzera, tabla, indarra eskuetan, bularra jetxi, pelbis, enpeineak, bultza eskuak, atzera. Apoiatu oinak, ipurdia gora, eskubia, aurrera. Eskuak bularrera. Hartu arnasa, pixka bat segidan goaz, arintzen dugun mugimendua, atzeko hanka, aurrera. Bota arnasa. Hartu arnasa. Bota arnasa, gora. Egin dugu buelta bat, bagoaz, berriro, bera. Burua kanpora. Burua barrura, atzera. Eskubia, eskuak bularrera. Atzera. Lurreraino, tabla, jetxi, gora, kobra, atzera ipurdia, aurrera, ezkerra. Eskuak bularra. Atzera, atzeko hanka, aurrera. Bota arnasa, hartu, bota barrura, gora. Atzera eta beraino, gora burua, bera burua. Atzera, ezkerra, eskuak bularra. Atzera, lurrera eskuak, apoiatu oina, beraino. Kobra. Ipurdia gora, aurrera, eskubia. Eskuak bularra, gora. Beraino, bota arnasa, bota, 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 sudurretik, barrura burua, gora bakarrik burua, bota berriro arnasa, eta hartu, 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 atzera. Bota, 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 venga, azkenekoa, bota. Hartu, bota. Barrura, atzera eskubia. Hartu, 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 eta bota luzea da hau. Exhalazioa, bota, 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 lurreraino, hartu, gora ipurdia, aurrera, ezkerra, eskuak bularra, lurreraino, atzeko hanka, aurrera, bota arnasa, barrura burua, hartu arnasa, gora burua, bota, eta borobilean, goraino, bularraren erdira, eskuak, begiak itxita, lagundu arnasari, sudurretik hartu, eta pixka bat aztoratuta baldin badago arnasa, ireki hau alasai, utzi atxari ahotik ateratzen. Poliki, poliki, askatu eskuak, begiak itxita jarraitzen dute, lagundu arnasari. Hartu sudurretik, ireki haua, utzi atxari hortik ateratzen. Exhalatu ahotik. Arnasa baretzen dijoan bitartean. Ikusi nola dijoan baretzen arnasa. Begiak itxita, hobeto ikusiko duzu, hobeto hartuko zara horretaz. Eta arnasa baretzen dijoan enean, zu laguntzen ari baitzara horretan. Sudurretik hartu eta poliki poliki sudurretik botatzeko gai izango zarela ikusten zoa. Ikusi, ea duzun, lagundu, arnasari luzatu. Horrela bere lekua hartzen joango da. Jarraitu zu jarrera horretan. Hemen jarriko naiz ni, zuk ikusteko.
Hartu arnasa, bota sudurretik, poliki-poliki, zure arreta arnasetik askatzen zoaz, eta arreta arnasetik askatzen zoazen bitartean, arnasa urruntzen dijoala ikusten zoaz. Begiak itxita dituzu oraindik, eta pixkanaka arreta bularraren erdira eramaten zoaz. Hor jasotzen duzu zure arreta, eta arretarekin energia ere bideratzen dugu. Beraz, energia hor dabil, dantzan, gure inguruan, gure gorputzean, eta arreta leku konkretu horretara eramaten dugunean, egin dugun lana, astindu dugun, potentziatu dugun energia hori jasotzen ari gera. Galdu ez dadin. Zure arretaren bitartez. Jasotzen naizea. Bestela, desperdiziatu iten dugu. Arreta zure bularrean, poliki-poliki zure espainetara eraman, ikusi zure espainak nola dauden, eta hor mudra bat egiten dugu, eskuekin egiten dugun keinuak bezala, energia modu berezi batean bideratzen dute mudre, keinuek. Hontan, aurpegian, espainen bitartez egiten dugu, espainak luzatuz. Maja mudra deitzen da hau, eta egiten ari garen prozesua shira krila da. Krilak energia bideratzen dute. Luzatu espainak, irrifar bat sortzen da zuzen, eta espainak luzatzerakoan ikusi mingaina nola apoiatzen den ahosabaiaren hasieran. Apoiatu mingainaren punta ahosabaiaren hasieran, eta mingainaren punta fletxa bat izango balitz bezala, ikusi bere norantza horrekin ari gara bideratzen energia arretaren bitartez, eraman zure buruaren gainera. Arreta, mingainaren punta apoiatu duzu ahosabaian, eta hortik buruaren gainera zoaz. Hor jasotzen dugu, landutako energia guztia, begiak itxita jarraitzen dute, baina aurrera begira jartzen zera, arreta begira dan orain, aurrera begira, eta begiak zabaltzeko prestatzen zoaz. Poliki-poliki begiak zabaldu, eta jarraitzen dugu, orain asanak egingo ditugu banaka-banaka. Lehenengo tadasana. Tadasana da mendiaren jarrera, baina mendi hau tinkoa da. Oso tinkoa, txindoki bat bezala. Bai? Orduan, sustraitu goinak, bultza behatzekin lurraren kontra, eta indar hori egiten duzunean, imaginatu sustraiak luzatzen direla zure oinen azpitik. Eta sustrai horiek naturarekin konektatzen gaituzte, eta gure artean ere. Imaginatu, sustraiak botatzen dituzula zure oinetatik, eta hortik xurgatzen duzun indarra, zure txorkatietatik gora dijoa, eta hemen jasotzen duzu. Barrutik egiten duzu keinu bat, horrela, barruko muskuluak jaso egiten dituzu. Ni egiten ari naiz, ez da ikusten, baina barrutik keinu hau egiten ari naiz. Nere txilborraren azpian, barruan. Hori da nire gravitate puntua. Jaso hor, eta baita ere jara esaten da, energiaren zentrua. Zoru pelbikoa ere helduta daukazu barrutik, eta hemen jasotzen duzu lurretik datorkizun energia. Bultza bularra kanpora hartu arnasa hor. Posible badezu 5 denborako arnasketak egin, eta bestela 4. Hartu, mendiaren jarreran zaude,
eta hortik, behatz puntetan apoiatzen gara, orpoak elkartu, gora besoak, eta barkatu ez da ikusten, baino eskuak horrela luzatuta ditut, nire buruaren gainean. Horrela bai, zuek jarraitu zutik, eskuak gurutzatuta daude, eta luze besoak gora, begirada aurrera, bilatu puntu finko bat paretean, oreka mantentzeko, arnasten ari zea, hartu, sudurretik beti, bota, azkeneko arnasa, eta poliki-poliki, desegiten zoaz, besoak, eta bueltatzen zara, mendi tinkorretara, eskuak alboetan, behatzak luze proiektatuta lurrerantz, bultza oinekin lurraren kontra, behatzatxoak, hartu arnasa bete zure birikak, bota, buelta egongo naiz zuek ikusteko, eskuak atzean, atera bularra, tolestu belaunak, eta enborra, 90 gradu, orduan hasi askatzen sakrotik, eskuak aurrerantz utzi erortzen, belaunak tolestuta daudela, eraman kopeta belaunetara, eta behin hor ja ikusten duzula eskuak zintzilik daudela, ikusi noraino luzatu dezakezun belaunak, bilatu zure puntua. Hartu arnasa sudurretik, eta utzi gravitateari bere lan egiten. Eraman pixka bat, utzi erortzen enborra aurreraka pixka bat, eta ikusi oinak sustraitzen dituzunean nola eusten zaren. Oinak sustraitzea esan nahi du, indar pixka bat lurraren kontra egitea. Sudurretik ari zara, arnasa hartu eta botatzen, denbora guztian. Asana edo jarreren atal honetan, arnasa gurekin dago denbora guztian. Azkeneko arnasa, jarrera honetan, eta desegiteko prestatzen zea, eramaten dituzu, lehenengo eskuak sakrora, askatu eskuak sakrotik, jarri oinen alboan, apoiatuta egon behar dira, eskuak lurrean naiz eta belaunak tolestuta egon. Lehenengo tolestuta, belaunak kopeta belaunetara, hasi arnasa hartzen, jarraitu hartzen, eta botatzen sudurretik, eta eskuak lurrean apoiatuta dituzula, bultza pixka bat eskuak lurraren kontra eta ikusi noraino luzatu ditzakezun belaunak. Ezin badituzu guztiz luzatu, ez du inporta. Inporta duna da eskuak lurrean apoiatuta eukitzea eta arnasten egotea. Eta bultzatzen dituzunean eskuak, ikusi noraino alduzun luzatu, gaur zentimetro batzuk, bihar beste hainbat zentimetro, eta poliki-poliki. Jungo gea presarik gabe, hanka luzatzen, baino importantena disfrutatzen. Sudurretik, eta poliki-poliki, bultza eskuak lurraren kontra eta enborra goraka, borobilean, hartu arnasa, bota, hartu, hemen zinentzu esterilaren aurrean, eta eramango dugu hanka bat atzera, 45 gradu, aurrera begira, bi hankak, baino, kanpo atzekoa 45 gradutan, aldakak aurrera begira, hartu arnasa,
Eskuak horrela daude. Goian, bi behatzak bata bestearen kontra tolestu, bilatu, zure pixka bat aurrerago eramango ditut, nik separatuko ditut hankak, eta tolestu aurreko belauna, jetxi horrondo ez du balio goian, hemen ez dugu ezer egiten, sentitu zure izarrean, esfortzu bat ari zarela egiten, bai? Beroa, sua bezala. Pirabadrasana bat, edo gudaria edo gerlariaren jarrera da hau. Zergatik? Gure barruko indarra ateratzen duelako. Eta hori, kuadrizepsa erreflejatzen da, bai? Kuadrizepsa da gure barruko indarra edo borondatea lantzen duena. Eta ni txapa sartzen ari naizen bitartean zu arnasten naizea. Hartu suduretik, bota, azkeneko arnasa, desegiteko prestatzen zea, eta poliki-poliki gora belauna, jetxi besoa, ekarri atzeko hanka aurrera, hartu arnasa mendian, mendiaren jarreran, bota. Eta beste aldea eraikitzen duzu, atzera hanka, 45 gradu, aurrera aldaka, gora besoa, kali mudra, edo eskuen gudariaren mudra, aurrera, belauna, tolestu, eta bete ondo birikak, bultza oinekin lurraren kontra, eta ikusi indar hori nola etortzen den bueltan zuregana, eta horrek eusten zaitu. Ez badituzu oinak bultzatzen, ez dizu sentitzen indar hori. Bultza oinekin. Ikusi nola zure tinkotasuna nabarmentzen den. Azkeneko arnasa. Eta poliki-poliki desegiteko prestatuz, lehenengo besoak bera, gora belauna, aurrera atzeko hanka, hartu arnasa hor, mendiaren jarreran. Gogoratu elkartu omoplatoak, bultza oinak lurraren kontra, sentitu zure mendi horren tinkotasuna. Lurretik etortzen zaizun indar hori, heldu hemen tripan, zure gravitate puntu horretan, barruan. Barruko keinu hori, eta atzeranka, ondo zabaldu, gora besoak, hartu arnasa eta beheraino, eskuak aurrean apoiatu, eta bilatu zure oinen zabaltasuna akoplatu hor, zure neurrira, eta orain eramango dituzu eskuak. Bi oinen artean, atzeraka, eta saiatuko zea burua bi eskuen tartera eramaten. Belaunak barkatu. Ukalondoak tolestuta daude, eta ikusi noraino aldezun zure lekua bilatu, bai? Eskuak apoiatzen zaituzte lurrean, eta posible baezu, apoiatu burua. Hartu arnasa hor. Arnasa, sudurretik. Azkenekoa. Poliki-poliki, eskuak aurrean berriro. Eta gorputza aurrera eta atzera botatzen, zigzag moduan elkartuko dituzu hankak. Eta poliki-poliki, borobilean, gora. Eta berriro mendira bueltatzen zea.
Hartu eta bota arnasa. Asentatu egin dezun lana. Buruz bera zinen, orain berriro buruz gora, beraz odolari, utzi, bere lekura joten. Osondo, ireki. Aldakaren zabaleran, hankak, hartu arnasa, elkartu eskuak eta beraino. Sartu kalondo bat, sartu bestea, eta eraman eskuak bularrera. Eta eskuak bularrera ekartzerakoan, bularra ateratzen dugu, kontuzko kildu gabe, bai? Bizkarra, ez dadila kokilduta gelditu, hor jasota, baizik eta bultza eskuekin eta tera bularra. Beste gauza bat. Txorkatilak apoiatuta egon behar dira, bai? Baldin horrela gelditzen bazarete, hobe da, hartzea mantza bat, edo zerbait, baino, apoiatu txorkatilak, bai? Apoiatu hor. Ez daitezela airean gelditu, bestela tentsioan zaudete. Jarraitu arnasartzen hor. Bizkarra zuzen. Hartu eta bota arnasa. Sudurretik eta desegiteko prestatzen naiz. Poliki-poliki, lau hanketan. Eta eramaten dut. Besaurreak lurrera eramaten ditut. Apoiatu kopeta, luzatu besoak. Eta proiektatu bularra lurrerantz. Poliki-poliki, utzi erortzen bularra. Eta posible badezu, apoiatu dezakezu kokotza. Eta bestela gehiegi baldin bada zuretzako, apoiatu kopeta. Bultza enpeinekin lurraren kontra. Ia nabaritzen ez den keinu bada, baina zuk nabarituko duzu. Kanpotik ez da ia nabaritzen, baina zuk nabarituko duzu, tinkotasuna ematen dizula, lurrarekin gehiago sustraitzen zarela, hartu eta bota arnasa sudurretik. Eta orain poliki-poliki eramango ez du esku bat kanpora, eta erdian gelditu den eskua bere gainean jarriko ez du. Eta hor, kopeta lurrean, hartu arnasa, bota, hartu, bota. Berriro erdira, beste aldera juteko, kanpora beste eskua, barruko eskua gainean, kopeta lurrean, hartu arnasa, bota, hartu, bota, osondo, erdira, eta berriro gora, eskuak izterretan, hartu arnasa hor, bota, bizkarra zuzen, hori da, eta buelta emango diogu gorputzari, hau, hemendik inpultsoa hartu eseritzeko, ondo, eta poliki-poliki, eskuak atzean, ekarri, orpoa pixka bat zuregana, eskuak aurrera begira daude, bultza eskuak lurraren kontra, igo ipurdia, eta hemen zaudela, arazorik ez baldin badaukazu zerbikaletan, utzi erortzen burua atzeraka, eta hartu arnasa, estutu ipurdia,
arnasten zaude, denbora guztian sudurretik, atera soinua arnasarekin zuk nabaritzeko arnasten ari zarela. Fortzatu gabe, bakarrik soinua zuk ikusteko arnasa hor dagoela. Ahoa itxita. Eta poliki-poliki desegiteko prestatzen zea. Eta desegiten zoaz. Poliki-poliki. Eskuak alboetan. Atera bizkarra, bularra barkatu. Oso ondo. Eta kulunkatzen zoaz. Sakroan, oreka bilatu, sakroan, heldu belaunen azpitik, eta hor zaudela atera bularra, hau da, kokildu gabe, bai? Eraman elkartu omoplatoak eta atera bularra. Eraman sorbaldak atzeraka, tripan indarra, arnasa hartu eta botatzen ari zea sudurretik. Eta behin hor puntua aurkitu dezula, saiatu eskuak luzatzen, eta posible baezu, luzatzen dituzu hankak. Hartu eta bota arnasa. Kontuzko kotza disparatu gabe. Hor, bular aldera. Luzatu arnasa, dardara etortzen bada, gainditu, ezintasun hori, tentsioak dira dardarrak, utzi atera daitezen, espresatu daitezen, eta arnasarekin gainditu egiten duzu. Azkeneko arnasa, eta desegiteko prestatzen zea, lagundu, eskuak belaunetan azpian, ekarri enborra, luzatu hankak, hartu arnasa hor. Poliki-poliki, horrela jarriko naiz zuek ikusteko, ekarri hankak zuregana, oinak, heldu behatz puntak, eta kokilduta baldin bazaude gogoratu. Eraman sorbaldak atzeraka, atera bularra eta arnasa hartu eta botatzen ari zea. Hartu eta bota. Eta hori egiten duzun bitartean, belaunak proiektatzen ari dira lurrerantz. Lurrerantz iristeko keinua egiten ari dira, edo saiakera. Arnasten duzun bitartean. Oso ondo. Eta desegiten dugu. Poliki-poliki. Eta buelta emango gea. Berriro. Buruz bera. Hementxe. Tablan. Gogoratu, kontuz ipurdia ez dadila hemen gelditu, hor ez dugu ezer egiten. Hemen, bai? Eta horrela ere kontuz, bai? Heldu hor tripan indarra, bultza eskuekin lurraren kontra, kontuz burua ez dadila erori, hor. Burua eta bizkarra, luze-luze, marra bat egiten dute. Sudurretik ari zara hartzen, eta botatzen, hartu, eta bota, eskuak lurraren kontra, behatzak irekita eskuetakoak, ikusi ere behatzek ere indarra egin dezaketela lurraren kontra. Gogoratu, beti indar hori egiten duzunean,
Imaginatu sustraia botatzen ari zarela. Poliki, besoen indarrarekin lehenengo bularra jaisten dut, eta gero gerria eta enpeinea lurrera, eskumutur bat, bata bestearen gainean, utzi erortzen orpoak kanporaka, hartu arnasa hor, hartu eta bota, eta azken txanpan gaude, apoiatu eskuak, eta bultz eskuak sorbaldaren azpian eskuak, bultz eskuak irekita, lurraren kontrate igotzen duzu, estutu ipurdia hemen, gerria babesteko, lumbareak babesteko, hartu eta bota arnasa hor, eskuak bultzatzen ari dira lurraren kontra. Gehiegi baldin bada hau, zuretzako, erdiko jarrera hau izan daiteke. Esfingea, bai? Hartu hor arnasa eta bota, eta posible badezu, haratago joan, hemen. Baina beti ipurdia estutuz, gerria babesteko. Eta hankak elkarrekin daude, pegatuta. Aldezunean. Azkeneko arnasa. Eta desegiteko prestatzen zea, atzera ipurdia, atzeraino, besoak luzatu, hartu arnasa, jarraitzen duzu. Sudurretik arnasten, bete ondo birika bularreraino, bota bularretik, txilborreraino dena, eta azkeneko jarrera, adomuka esbanasara, edo txakurra buruz bera, ireki hankak, belaunak, beraien artean, apoiatu, behatz puntak, eta gora ipurdia, bizkarra zuzen dago, eskuak bultza lurraren kontra, hartu arnasa hor, eta kontuz hau egitea hankak luzatzeagatik, bai? Bizkarra mantentzen dugu hor, belaunak tolestuta daude, eta bizkarra borobildu gabe ikusten dugu ea noraino iritsi daitezkeen gure orpoak, oneraino baldin bada, oneraino. Eta belaunak ere. Baina bizkarra zuzen. Eta berago junga dezakegu, berago. Baina ez dago presarik. Mantendu behar duguna da, bizkarra zuzen eta arnastu hor. Eskuak bultzatzen ari dira lurraren kontra, batez ere behatzak, erdiko behatza sentitu nola bultzatzen ari den lurraren kontra. Aprobetxatu sustraiak botatzeko, arnasten naizea sudurretik, ikusi ea zure arnasa entzuten dezun, itxasua izango balitz bezala zure arnasa, azkeneko arnasa, eta poliki, desegiten duzu, erlajaziorako prestatzen zea, hau da, etzantzen zea, hartzen duzu mantita bat, tapatzen zea goxo, eta sabasana edo hilotzaren jarreran jartzen zea. Hankak beraien artean separatuta pixkat utzi erortzen oinetako behatzak kanpokaldera, eskuak buruz gora daude, gorputzetik pixka bat separatuta. Gora omoplato bat, eta sartu barrura bizkarrezurerantz, eta ikusi nola apoiatzen den guztiz lurrean. Beste sorbalda gora, omoplatoa barrura bizkarrezurerantz, eta apoiatu. Eta erlajaziorako nik gidatuko zaitut, zu mantendu hor, manta jarri, temperatura jetxiko zaizu orain pixka bat.
Beraz, goxo-goxo jarri, eta jarraitu sudurretik hartzen, eta botatzen. Jarraitu zukor, ni eseri egingo naiz. Erlajazioaren argibideak emateko. Jarraitzen duzu, sudurretik hartzen naizea, eta sudurretik botatzen naizea. Baina oraingoan, sudurretik hartuko duzu, eta ireki ahoa eta utzi jozu hatxari hortik ateratzen. Hartu sudurretik, ireki ahoa pixka bat, eta A bat esango bazenu bezala, luzatu, txilborra, bizkarrezurrerontz, pegatu arte exhalazioan dena botatzeko. Berriro hartu, begiak itxita dituzu, eta bota. Berriro hartu sudurretik, eta saiatzen zea exhalazioa luzatzen. Azkeneko arnasa, hartu sudurretik, eta bota. Eta poliki-poliki ikusi arnasa urruntzen. Arnasa libre uzten duzu oraingoan, bere kabuz, joaten. Ja aurkitu du bere lekua, tentsioak, kendu dizkiozu diafragmari, lekua egin diozu arnasari. Tentsioek lekua kentzen diote. Berreskuratu du zure lan guztiaren ondoren, berreskuratu du bere lekua. Lasai dago, eta ez zara gehiago arduratu behar beretaz. Orain, zure bidaian murgiltzen hasten zara. Zure lan guztia egin ondoren, dena sentatuz doa. Ikusi zure gorputzaren atzeko aldea, nola apoiatzen den lurzoruan. Utzi zure hanketako pisu guztia, entregatu jozu ama lurrari. Eta bota sustraiak zure gorputzaren atzeko aldetik. Eman pisu guztia ama lurrari. Zure orpoetatik, gerriraino, bi hanken pisua. Zure gerriaren pisu guztia ere, eman jozu ama lurrari. Zure bularraldeko pisua, ikusi nola apoiatzen den lurrean. Besoak ere, sorbaldetatik eskuetaraino. Eskuen pisu guztia eman lurrari, entregatu, ikusi lurrak nola sostengatzen duen pisu guztia. Eta bukatzeko zure buruaren zama guzti hori, utzi lurrari, lurrerantz erortzen, berak eutsiko zaitu. Ama lurrak sostengatzen zaitu. Ikusi nola sostengatzen zaituen, eta zure indar hori eta ama lurraren indar hori nola bateratzen diren, pisu guztia entregatzen diozunean. Bat egiten duzue. Ta utzi zaitez bidai horretan murgiltzen. Ez dizkizut gomendio gehiago emango, disfrutatu bidai honetan, eta laster, bueltatzen lagunduko zaitut. Libre sentitu eta disfrutatu.
Nahi baduzu, bidai horretan jarraitu dezakezu. Gomendio bat jarraitu nahi baduzu, ez lokartzea. Jarraipena ematen saiatu posible baduzu, ariketa honi. Eta bestela, pixkanaka, zure gorputza esnatzen zoaz, mugimendu txikiekin, goxo-goxo, lehenengo artikulazio txikienekin hasi zaitezke, oinetako, behatzatxoak, eskuetakoak, mugitzen hasi zaitezke, behatz bakoitza sentituz, eta mugimenduaren bitartez, zure gorputza esnatzen zoaz, etzanda zaudelarik, eskumuturrak, ukalondoak, gorputzak eskatzen dizuna mugitu, sorbaldak, lepoa, eta horrela zure gorputza esnatzen zoaz erlajaziotik poliki-poliki, eta hemen bukatzen da yoga saio honen lehenengo atala, edo lehenengo bideoa. Baina, posible baduzu, saioa erabat bukatu eta zure lana konpletatzeko, hurrengo bideoa ikustea gomendatzen dizut eta praktikatzea. Hurrengo bideoan, pranayamak edo arnasketak eta meditazio txiki bat egingo dugu. Gero arte, eskerrik asko.